CAF enpresara gerturatu gara gaurko gure protagonistaren bila. Laugarren denboran, Joanes Aierbe izango dugu solaskide, Anpor Diziako kapitaina. Eguna lanean, eman ondoren, gure galderei erantzuteko prest azaldu da. Hogeita amabi urte dituko jarritarrak, oraindik punta-puntan dabil, eta taldeak asko nabaritzen du berak jolasterik ezin duenean. Joanesek edagoneko urte asko dara matza errukbian, eta lehen pauso horiek gogorarazi nahian, Ordiziako Trebijano zaharrera gerturatu gara, Zelaia herriko talderen ikur bat izan delako urte askotan. Bueno, amalau bat urtekin hasi nintzen, Rubin jokatzen Ordiziko talden, eta hemen jarraitzen duten dio. Ba, batez ere igual izan zen, hasiera baten danok daukegu joera futbola edo beste kirol batzuk egiteko, ez da nire kasun futbola izan zen, da handi pixka eta aspertu edo initzen, eta egia esan etxen bultzatu ninduten kirol baten jarraitzea, ez da, da modu hortan deskurritu non rugbia, eta bueno, hemen jarraitu dut, beste 18 urtetan, ez? Orain 32 urte dauzke, eta 14tik 18 urte damazkit. Batez ere Orezko B maila jo, eta gero Orezko mailara jo ginenetik, orain dela 5 bat urte, orduan izan zen Goierri mailan edo ezagutzera eman ginela, eta jarraitzaile asko orduan animatu ziren, bai Trebijanoa eta bain Altamirara jutea. Orain dela ez urte gutxi arte nahiko kirol baztertu edo izan zen, baina bueno, orain ikusi da lortu ditugun kirol lorpen horiekin bai onespen bat edo lortu degula herri mailan eta goierri mailan ere bai. Trebijanon hemen izan da, Rubi, oraingo Rubi honen historia dana, juntzan urte arte hemen jolastu dut taldek, klubek, 50 urte edo ustet izan diela, hemen Zelai hontan aitu geanak, klub bezala lortu dien emaitza garrantzitsunak edo lorpen garrantzitsunak hemen bertan izan die, bai Orezko maila B, bigarren Orezko mailara igoera hori, Orezko mailara jo gineneko playoffak eta finalak ere bai, eta nik uste dut danon bihotzen leku bat gordeko dola. Nik uste dut oantxe izango dela azkeneko imaginek hartu ahal izango denak, 14 urtekin nahiko lan genduken, lehenengo legek ikasten, eta gero behin 17-18 urtekin pentsatuz, joder, senior eta jo behar dugu, ja gizonan aurka jokatu, nik uste dut pentsaezin ez dela, eta gutxigo, Orezko mailara igo, eta geroz eta zailago dan Orezko maila hortan irautea, ez da 5 urte damazkigu, 5 urte gogorrak, beti hor guztu-guztuan libratzen, baina nik uste dut horrek ere laguntzen dola humiltasun baten barrun ibiltzen. Kirolari eta langile izateaz gain, orain gutxi aita ere bihurtu da Joanes, eta Ainez bere alabarekin gustora ibiltzen da herrian barrena. Baina, hitz egin dezagun, egungo errukbiaren egoeraz. Bueno, nik uste dut daneako denbora badaula, ez, baina batzutan pentsatzen dut Rubin jokatzen dutela eta nire denbora libren lan haiten dutela eta familik inion. Egi esan, bai kentzen dola denbora asko, eliteko kirol hortako parteide izatek, ez? Entrenamentuk, asten hiru entrenamentu taldekin, gero bakarkako entrenamentuk ere bai gimnasio edo luzaketa diela, edo azkenen bai kentzen diozula denbora asko, baina bueno, gustoko lekue da eta bueno, etxeen oraingoz ere permisoa badet eta hor jarraitzen dugu. Ez dakit, ume txiki bat ere badauket eta bueno, bai galduko diela beste gauza batzu, baina ni momentuz Rubiko honek ere asko betetzen hau eta gaina kontziente naiz baita ez zaizkitela urte asko gehatzen, ez? Gure taldeen uztartzen die bai amateurismoa eta profesionaltasun hori ere bai. Bueno, bere garaien apostu bat intzalako klub aldetik saltoa eman nahi gendulako, maila zigotzeko salto hori eman nahi gendulako eta ikusten gendulako garbi etxeko jendekin bakarrik etzala nahikoa, ezta? Momentu hartan han gendenok onartu gendun, kanpotarrak edo
edo era profesional baten egongo lieken jendea ekartzea, eta bueno, oraindik hola gabiltz. Teorian edo danontzako askoz ederrago izango litzeke, danontzako diru egongo balitz, ezta, baino bueno, klub xume bagea, Rubi ere ez da diru asko moitzen duen kirola, eta batuntzako bakarri dugu diru hori edo profesional izateko aukera hori. Oso gustora gaude kanpotar hoiekin, badakigu profesionala diela eta profesional modun jokatzen dute. Zelaien eta zelaitik kanpo ere bai. Eskolatara junez eta beraie dabiltz, Rubi eskola edo Rubi bultzatzeko ikastolatara, goizero gimnasiak ordutan, ba Rubi ezagutarazteko eta egie da profesional modun jokatzen dutela. Ez da xoxa bakarrik ateratzen dituztela eta gero bat gehiago diela. Hori talde bezala edo klub bezala ere garbi genduken, norbait profesional moduan edo ekarri nahi bagendun, etzala izango etxeko jokalari batek aina eiteko bakarrik gehiago eskatu bartzitzaiola eta azkeneko urte hauetan ikuste dut asmatu degula, eta alderdi hortatik ez daukegu inungo kejaik. Garbi dauna da, lehen esan dut bezala talde xume bagea, ez daukegu aurrekontu handik, eta danok hasiko bagineke profesional izan nahien edo diru bat, sari bat eskatzen, ez legoke danontzako, eta talde hau pikuta jungo litzeke. Orduan bere garaien onartu zen, eta momentuz, orain gaudenok ere onartzen dugu. Biharko egunen ze gertatuko den, ez dakit. Nik uste dut behai behar dezula onarpen bat, bestela azkenen erlazioiek eta erretzen juten die, eta ulerkorrak izan behar dute, bai kuadrilako, andrak, guraso, danak ulerkorrak izan behar dute, ze presio hori edukiko bazen duke, etxen mobidak eta ez dakiz zer, etzineke lasai jungo, eta etzen duke lasai entrenatuko, eta etzen duke behar dezun bezala jokatuko. Nik uste dut azkenen ulerpen hori edo ulerkortasun hori ere eskertzeko adala, ezta. Garbi dago kirol gutxiengoko kirol badala eta hau promozionatu nahi badegu, ba honen eta txarren ba irrifar bat eskaini behar dala, eta bueno, ba zuek egiten izaten lana ere aipagarria da, ezta. Ba ezagutaraztea edo partidu Rubiko partiduk ematea, nik uste dut kirol polit badala, ondio jende askok ezagutzen ez don kirol bat, baino azken finen engantzatzen don kirol bat ere badala. Ikusi bestek ez dago, ba oantxe herri mailan ze onarpen daukegun, ia 15 egun ez behin 1500 biztanle edo gerturatzen zaizkigu, ezta? Nik uste dut orezko mailan ba zalego gehien biltzen dan herrie izango dala ordizi, eta kontutan eduki ba jolasten degula Madrid, Valentzi, Barcelonako herritan, ezta, eta ordizi 9000 biztanle dauzkegula. Eta nik uste hori ere aipagarria dela. Ilunabarra iristerekin batera entrenatzeko garaia ere iriste da gure jokalarientzat. Amateur eta profesionalen nahasketa horretan exigentziak gora egiten du eta partiduetarako prest egon behar du Joanesek. Axio entrenatzaileak konfiantza handia du beregan. Jokalari bikaina izateaz gain, gazteenei aholkuak emateko ere maisu paregabea baita Hierbe. Joanes da netzat, ni entrenatzailea hasi nintzen garaitik, ba bea kapitaina bezala hartu non, zeia juveniletik seniorreta pasatzen, eta esan nahi nuke bazkeneko 13-14 urteetan batea gaudela borroka guztietan, entrenamentu guztietan, eta mutil eta kapitana handie. Horrekin izango nuke dana, beti entrenatzen dana tope, beti eredue mutil guztientzat, mutiko ona kirolari hobea hoen dio, eta lehen esan deguna, ba, profesionala ez do aukera hori izango izateko, baino merezimenduz izango litzekena, ez? Kapitan eta mutila handi bat gure taldeako. Plazerra handi bat berarekin izatea, hainbeste urtetan. Eskerrik asko. Tosan.
Urteak aurrera doaz, baina oraindik badu zer eskaini Ordizeko kapitainak. Mil esker zure arretagatik, Joanes. Zabaldua hoa iruntzi dana. Zabaldua hoa iruntzi dana.